zenba jende hartzen dugun hiru kontxia. Inkesta baten baitan, hau da lehengo urteanetako inkesta, Oiartzunen etxe bakoitzeko 2 ibilgailu daude. Ezin dugu jakin geho egunero zenbat ibiltzen den. Horresan nahi du ibilgailu asko dela. Ambulatorioetan gaixotasun arina, familiako medikoak osuletuna sendatu. Gaixotasun larria mediko espezialista behar dutenak emeriko ospitaleta bideratzen. Material izan dira, oikoa, papera eta oinarria duna eta gestio digitala. Eta importantena da hori baino hantzalo dagona. Eta eskaintzen duna, bazuek, azken finean, jarduera fisikoa egiteko, hemen gorpuz ezek eta eguzten, gibra batxaletan ebai egiteko, edo musika instrumentuak baita ere jotzen zuten, hortako diru laguntzak ematen dira, edo seguru baita ere zuek igeri ikasi zutela. Bai? Esan nahi du Oiartzunen piztina badakagula. Beste herri askotan ez du piztina. Denian do gutxi gora bera berdintxu. Bai adibidez, Gurutzetako ospitalean do umian bihotzeko ebakuntzak iten Gurutzetako ospitalean, adibidez. Donostian adibidez ez da iten. Non bestela, oberena denian do gutxi gora bera antzeko. Horrek da. Entonces dena, lehen esan dut bezala, baloia kalitateko izateak ipesoneko latrezu sartu dut Giola nahi merda, aplikatzeko garaian eta bihurtu behar kalitate onenekua ziurrenik importantena dena. Eta da, irakasleen arteko elkarlana. Irakasleen artean elkarlana, indartsu, sakon, fuerte ikusten dute, ateratzen diote naranja izutu guztia. Hor dago diferentzia. Naranja ona dira. Gabrielak egiten dienak eta ona dira. Garairako eraberrituak eta irakasleak eta gatikoa, iberrego, zuku unen atara.